Zertarako bildu gara gaur hemen? Baten batek daki? Kontatuko diguzu, Aitor? Arratsaldeon, Jan Andre, estimagarria. Zuen aitzinian gauzkazue korrikajantzien erakusketa dela karia. Eta horren hildotik esan behar dugu, eta esango dugu, eta esan nahi dizuegu... Ea. Politikatik ez. Baten batek ulertu du. Aitorrek izan dakoa. Nik neuk behintzat ez? Aiene, hau desgrazia euskararen munduaren. Hau ez da Euskaltzaindiaren kongresu bat. Esan beharko litzateke korrikada eta euskara defendatzeko gure bitartekorik premiatsuena eta... Vale. Argi ikusten da, gazte batzuek ez dakitela ezer. Barkatu? Argi da, gazte batzuek gutxi da. Modalizatu. Nik badakit nahikoa, baina badakit hemen gaudela ondo pasatzeko. Eta ez inoren txapa entzuteko. Ai, kultura eta ondo pasatzea elkarren kontra badaude jairoka. Ea ba, hau dugu 18. korrika, ezta? Bai. Eta noiz hasi korrika ba? 80an. 80an? Bai, 80an. Oraindik ere gogoratzen dut garai mitikoa. Nik neuk hori ez dut gogoratzen, ez bai nintzen jai oraindik. Ikusten, gazteak. Bueno, desfilearekin hasi aurretik, ginkanaren sariak azaltuko ditugu, ezta? Bai, jakina. Gaur ospatu da Bilboko kanporaketa. Eta hau ez dira sariak. Lehenengo sailkatua, arratsaldeko talde Laranja, Santutxukoa. Eta bigarren sailkatua, beraz, txalo gutxiago, Goizeko talde Horia, Lizardikoa. Beraz, bi talde horiek parte hartuko dute Bizkaiko kanporaketan. Eta hori izango da, martxoaren 2an, arratsaldez eta Bilbon. Datu gehiago, ezta? Eta hor txapeldun suertatzen den taldeak parte hartuko du Euskal Herriko finalean, martxoaren 24an, arratsaldez, Baionan. Eta zergatik martxoaren 24an eta Baionan? Ez dakit. Zer gertatzen da martxoaren 24an Baionan ba? Hauek ere ez dakite. Azten da korrika. Zer entzu dut hortik? Korrika bukatuko dela. Hori da, ezta? Baiona. Hori existe izan dago. Eta behingoatik hasiko gara korrika desfilearekin. Beraz, gure lehenengo modeloak Sonia, Begoña, Larraiz eta Malen Txikitsua izango ditugu. Txalo Malen. Eskerrak hemen gauden, bestela enukete jakingo ze koloretako adiren kamisetak. Hau, nabea da. Baina ez da modeloa da? Ondo bai. Bertatekin dotori izan da. Horrek egiteko playera horiekin gainera, ederko da. Hori da. Eskerrik asko, txalo bat! Eta orain, gazteenak, baina behin izan behar eta prestatuak. Ez ni bezala, esan nahi duzu? Utziko dugu beste baterako. Ba hemen ditugu Alaitz eta Gaizka! Gora!
Kontuz! Aurrera! Kobratzen dut eta beste artista txiki batzuk orain. Nortzuk? Aizea, Olatz eta Andoi. Hauek ere azkarrik egiko dira. Aizea bata. Orain beste lau artista. Monika, Maria Jesus, Esther, Ainara eta Sara. Bajatzen konziertu! Gurabera, edo, izkerren izango. Eta takoi eta guzti. Hori da rotorri. Hau bai, hau bai. Lako neska katxarrua. Lasai, oraindik modelo gehiago daukaguta. Oraingoan gure mutil korrikalariak datoz. Dozena erdi, 5 gutxi ziren eta. Jan, Mikel, Xabi, Eneko eta Asier. Eta Iñaki. Eta korrikalariak korrika. Tipitapa, tipitapa, korrika. Tipitapa, tipitapa, korrika. Ondo berote behar da korrika egiteko. Hauek andoainera iritsiko dira. Korrika zuen, ne? Eta nekatu eta llegatu ere, eta ja, akabo. Ezin izango dut amaitu. Bai, hori da. Gehiago daukagu orain, beste iruneska. Irati, Iratxe eta Patrizia. Kamiseta kolorituak. Hauek ere presa daukat, Bai, nikozo badiet. Bai, izan ere, korrika moda desfile antolatzeak hori zedakar. Korrika egin da dute guztiek eta... Entrenamendua, ez da izango hau. Nik uste baiet, dela hilabete falta da. Ohitutaz gaudenean. Hoixe. Eta oraintze, beste bi neska ditugu. Sandra eta Maira. Ondo pasatu duten hau. Beste taldetxo bat, orain honetan hirukotea. Badirudi neskak direla nagusi. Daudan gaurkoan. Marina, Madalen eta Nabila. Hauek ere profesionala. Zibelezetik igual etorriak. Zibelezetik korrika, zertarako abe edo hegazkina. Amaitzen ari gara, pena da hau, tamala. Baina badaukagu, korrika jarraitu nahi duena eta berriro atera nahi dena. Beraz, Jan eta Asier izango ditugu oraingoan zira ederrak soinea. Aurrera mutila! Izan ere, korrika martxoan izango da, 14:24 eta martxoan posible da euri egitea eta horretarako oso egokia da korrika zira. Ez dugu esan, baina badago arropa hau guztia non erosi.
Bai, jakina, Bilbon Somera kalean, ezta? Horixe bera, beraz, badakizue, momentuaren batean aspertuta bazaudete edo ez badakizue zuen bizitzaren zer egin, korrika arropa erostera joan. Argi geratu da promoa, ezta? Ea, eta oraingoan negurako modelitoak datoz. Anderetan ereak dituzte soinean. Buena bai estiloa. Hori, euskal estiloa. Eta orain, noren txanda da, Noren txanda? Bat txandala daramanarena. Txandalaren txanda! Jose, atera txandal hori paseatzera! Striptizik ez, mesedez! Pero bai! Ni asko dituguta. Baina haiek ere badakile zer den izagorpuzta. Bueno, eta orain? Orain, Desfileari. asmakizuna. Korrika egiteko ez da ezinbestekoa, baina bai onuragarria, batez ere aekaren poltsikoetarako. Zer janzten du jendeak korrika egitean, korrikan? Eta, jakina, desfile hau, desfile peto-petoa izateko, Txalo bero bat, gure korrikalari eta desfilatuten lagun guztientzat. Aurrera! Horgeratu, argazki ateratzeko. Kaso, pasatu beharko duzu argazkiak. Bai, lorka burua. Eta hemen ditugu gure modelo guztia. Nork esan behar zekon pasarela hau txiki behar dugu. Gero eskatu argazkiak buketarako. Bai, argazki pare bat, bai, baina igual ez gara geratuko lotarantza. Venga! Eskerrik asko! Bagoaz korrika, baina eskailerak ezuak dira eta ez dago korrika erketik. Horrik ateratzen badira, istripuren bat izan dezakegu eta ez dugu hori nahi inolaz, Gainera ez dakit astebururik daukagu. Nik uste dut ezetz. Aekaren diru guztiak horretarate du. Bai, Bueno, korrika moda desfilea amaituta, gauza pare bat, baino ez? Kartela irakurri edo ikusi egin duzuenok, ikusiko zenuten horri pintzen zuela sorpresatxua geneukala, ezta? Baina sorpresa baino lehenago, gauza batzuk esango ditugu, batzu, eskerrak eman eta... bukaeran da hori. Ikusti duzu ezalako entzaio luze eta sakona egin dugu. Kontua daia buruak ez duela lehen bezain ondo funtzionatzen. Aitor. Ez da izango gazte batzuen improvisaziorako joera? Ea ba.
ahots barik geratu naz. Gure modeloen artean, artista baden bat ere badaukagu. Ez dakit prest daukagun gure artista, bai? Akats bakarra dauka, abizena, orain ikusiko duzuen. Zein da bat, bere izen abizena? Eneko Nobales, sentitzen du. Ea bat, txalo bero bat, Enekorentzat. Bueno, kaixo guztioi, lehenengo eta behin, eta eskertu nahi diut talde osoari, ez da, Korrika, AEK, eta, bueno, modelo guztioi, ez da, eta zuei guztiz ere. Eta, bueno, gaur, zorenak ere San Valentin eguna, ez da, txalo da. Eta, bueno, festa ospatzeko, besti bat abestuko dut, zuok seguramente, horkatu, zuok segurazki ezagutuko duzu, ez da, Kensazpi musikal taldearen abesti bat, ikusi mendizaleak. Ikusi mendizaleak, mazo eta zelaiak, mendigotor gainera, iro behar du. Ikusi mendizaleak, mazo eta zelaiak, mendigotor gainera, iro behar du. Ez negeak ez da bidetzat, gora, Euskal Herria, aku euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Ez negeak ez da bidetzat, gora, bai, Euskal Herria, aku euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Baso eta zelaiak, mendigotor gainera, igo behar du. Ez negeak ez da bidetzat, gora, Euskal Herria, aku euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Ez negeak ez da bidetzat, gora, Euskal Herria, aku euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Hemen mendigotorrean, euskaldunean, begiak zabaldurik, bihotza erreta, hain ederrain polita da, gora, neska mutiak, aku euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Gora euskara eta upa Korrika! Hain ederrain polita da, gora, Euskal Herria, aku euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Ku euskalduna gara, nongoak, Euskal Herrikoak. Mi esker guztioi. Bueno, etzi gabe geratu gara. Seguramente, parkatu, segurazki
gaztea dalako, ez daki kanta hau herriko dia dela, eta kentzazpirena, eta gainera Leirek esan didanez. Leiotikanen bertsio bat zen. Baina barkatuko diogu. Oso ondo, da, rokaen izarra daukagu hemen gaizka, osea, eneko. Eta gainera, Jokoz kanpo geratu. eta gainera milioika diska saltzen duenerako badauka konpainiaren izena eginda. N Company. Behar bada, 22. korrikaren kanta egin dezake. Edo 23. Hitz egingo dugu eneko eskizkatu. Momentu zuzekin kontratu guruzek. Bueno, eta besterik gabe pentsatzen dugu guztiok ja goze izango zaretela eta pixkola bisa zegoela ere iragarri dugu, baina aurretik eskerrak eman nahi ditugu, bai? Alde batetik, Matxintxu, Indautzu eta Lizardiko ikasleei, desbidean parte hartu dutenei. Eta haietako batzuen izenia gabei. Horiz eta, txikertxoak ere etorri zaizkigu. Umeak esplotazioatik ere eskerrak emango. Bueno, baina ez dago frogarik, ez da? Hau ez du inor grabatu, ez da? Baina voluntario etorri dira. Jarraituko dugu eskertzen, bai? Mila esker ere Labarake iriapanderiko Maiteri, ibili baita gure modeloa guapo ipintzen. Posilia zen horrian. Beti, Kafe bar Nervioni, eskerrik asko. Eta Patxi Larrotza jatetzeari. Eta jakina, zuei guztioi, desfilea ikusteagatik, urrengo egunetan korrika ropa erosteagatik, seguro. Korrika egiteagatik. Eta batez ere Euskara elkarri emateagatik egunero. Txalo berak, guztiontzat.